Bete, Kaixo. azkar, hartu daitu da. Bertan behetzi urteago, txapela jantiko jozu, txapeldu nahi. Bueno, hori ez da, ni azkar zahartzidan, edo zaharroko bati nire bitartez eskarrega matidan. Orduan, aldartatik behituta, ez nago zahartu. Ni uste dut, azken batean Iñaki Muru esan zuen bezala, aitormen madala, bai, atiaite bai nahi, zuten hori inmezia zuen zuzurire, eta horrekin lotu duzkioa. Bestela beti txapela matita horiek iziteie, jende zaharrago lan egiziteie. Baina, zolaitza ere aldatzen ari da, eta gure belanaldiko ia bagu ez urtez gora, eta aurrekoak gehiena jundia, txapelak eman daude orduan, lehentxo 8 etorri gara zen, bate. Oso modu berezin jantzen, niegi. Bai, berezik izien zen ba, nahi etzen esan da. Gaina horretik bizitun trikimailu batzuk, eta nire netzen horrekin jabetu, gara zantzien egun urtean azetiri etorri bertzula. Da beti juti gotan zela sainuru eta hasi humor gendula, bale? Torre bertzula notai onduntzen gestori bat, gestoria epelde eta gestoria epelde egizte bat zbeti nioen. Baina, Iñaki izaututa, mentzen, arretu hasien ezan ego zula eta hala batzatzen diturik. Eta, gero bintzat, sainuru egin joan da, Ariste bilik etorri zien, Ariste rende bilik. Ariste marea inda. Hau entzutu horretu. Zu mareatzen bazako txien, pixke gausko rekuperatu behar zen. Igual da, kontu egin joan sainura, alia zanin, nire kaso egera. Retxetan kotxitik, kaso hoxe, mengea ba. Azpalitit zorrezu misita hau, eta alia da una. Doktora asko zaude, zer txapelda guzti. Hameik aliz jantziko zen zure bizitzan, baina txapelda mati ez zio nioz jantzik. Zeingo, bezaka jontzen nien da, baina bueno, ondorren gutxi zinutzen masora itzan, da bat bentsatzeka bat gaina txapelduna. Horre arte bada, normal. Eta urten honen jarriko jo txapela, iraz txapeldu nahi. Nik inoiz burutik pasartzetan nahi, pasarez, eta munduko hili jotzi bizela. Zaitu emozioan nintzen, behar eta horretak elepotik edu ziren, hane baina bisetan. Aritz ikusten honik, aizala, menik enbertzatzen argazki jantatzen, ez da urera izan, obestat edo mazalaxea, makin antzeon bakinin grabatzen, dala, bideoa. Eta bueno, gero pixkana, tragatzen humor, sustu basata gero. Zu zeure txapela jantzita duzea. Haitzu zen nuen da lagoeta maike urte, lagoeta seiten. Zer sentiu zen momentu aztan? Bueno, nun sentiu, aspaldi kontu dira dana gaztia azten, batetik sorpresa, aztik susto ere bai. Claro, susto baino gehiago zaka, lopate egitea moriza zin horretu favorituk, beste egitzen, entzeko gineo izan duen kontatzen ez dara. Eta, claro, atzaldin ustet, oso diskotu ezpano, batzen makinen itzela. Eta gau, nik aurrean hori kantan nitu da, bueno, beste ikusten nitu, etorrete kantaute bera, eta etorrete kantaute bera. Eta publiko puntu ikusten zituen da gugaz. Publiko dara zeben, papelata alabitza egin da, zagin. Kalkula hori egin gauz egin. Gestu ikusten nitu ni publikotik, animuguta zen da, ikusten nitu da, nik aurkezleak esateako, nire publikuk adira zezien. Zagin nun zinisten momentu baten, klaro. Bueno, hasi zintzat. Da, aurkezleak esan du nien, txapeldu zinela, akit ez pentsatu zuen? Ez da egiz pentsatu, eta gaina ez du jakingo. Ni da egiz esan zin azpitire etorrete gero, horretik etorri azpitire, eta pastorko nahi badu gondun. Gui aurka falon duen berzotan hasi ziren, Euskal Herriko txapeldu mitzela, baina ondik azpitik egin egula. Azpitik irugarren eula esan zin, irugarren laurren esan zin. Iru zahara gaurretik. Urte hartan, medikuek esan zuen, ez kantatzeko, poliku zeuken denako. Eskerra ez ziren kasi egin? Bai, eskerrak, gaina kasualia esan, zozketa inbertzen egunien, neukenik medikuin konsulta. Torren batekin, eta esan zian, desotzen egula kantatzei. Azte gotzen zoz emateko, nabazun astelein operago nintzela, ni final artean kantatu imarrula. Eta gaina nahi ordezko uste tolalde zeola, eta egin seguru. Ez da ni, aitu gitu berriketa batzu bestek, ni finala jo ningunak. Eta esilutik azamaz, angelitxik gunak, esperantzia ez euki. Grasi gontzen. Zu esan dago da, final hartan, Pedro Mas hartu zinen garatzen, da talorak hilo zinen, haiteta ama, ikusi zelintulo. Beken, baten bat ikusteko zer kontak duzu?
Ez dit beken, ez ditu nik 10 bertso kantako, kantatzen bakarra kantako, eta gaina enaiz izan inoiz sari ematen da bertso kantatzen aldekoa. Orduan, estantziatenien bertsoa kantatu behar nula, saiatu nintzen ez eskoa ematen, baina ez txaten utzi. Eta, bueno, nola, ez da lehiak eta bat ez da zuk ez tezun zerre jokatzen beste hori sari ematen zuzen, ez dagotola horrien inor ikusiko eta noiztetan bildurrik ez dagot. Tolosan, alaxe kantan duzun. Esaten diot, nire saiotan, alaba da ezkutuan gorde. Nik ez zaitut ikusten nola, tengu biontzako hobe. Baina igota, haiste egin naiz, zure begidan jabe, ni bakarrik ez, eta zu ere, pixka bat urdu izan. Bai. Hori gaina oso ordu kantabetu zondik, zer asko. Ni oso ordu ginen, eta saiatu nintzen gaina gordete dauten, zoi ikusi ninduzun, baina geozko reportajetan da kamara inbita da bila, nire bilau. Iñaki Muro nire ondontzen ure bai, eta baiara bilau zuen, nire bilau. Nire goi saiatu nintzen gordetzen. Banekilako, eta zuk egirugarren bersu kantatu egune, baki nima bitu zen duen. Nire ontokira. Eta askotan, bueno, nik gustatzen zaita referentzia egibitzea, baina segun zer referentziane, beti ez da, seguro izan da txegoa anean berez, ez dakit, hobeto egin nahia, o zezango, ez dakit, hor bau sentimentu raro bat, zailan esplikatzen. Azkenegoen, ala gugun, ze besarka da, ote da torki, txapela irabaztea. Imaginatu zu, final hontan, ideal, egon izan. Bueno, seguro asko, egon gonitzen, baina askoz gezki egon gonitzen. Aldetik, poze egon nuen zuan eroteagin, baina berso saio amaitu arte, zure bertsokin seguro asko zuken ekizka gehiago egon nuen. Orduan, netzakon gogorra izan zen. Oso gorra. Aldetik poze bai, zukenan eroteagin, baina zure bertsokin, askotan, beste bertsoa bat edanin, etxeko edanin, zure buru martxan dago. Eta bertsoa gortzazu, askotan behar baino gehiago. Baina publikuntza denen. Ez dago zu launtzik. Telepatik ez da funtzionatzen. Akit ez da nahi, etortzi izingoa, kaikua. Bai, nik uste tala izingoa. Azpetik gaina, bueno, azpetik asuntan nik zinunez hirugarrena txapela jartzen txapeldu nahusi jai. Jani Manuel eta onda jartzen joen. Atik itzit joan jarri. Ni jarriko jut, zer asko, nahi izenin da zure izenin. Akordatzea, aur nola aldiz, iruro kantean duen, elmaregin? Bai, mendexean tzanez, bai. Zuge egon egutzen motibo eguzu. Arroxa marra zezinen baino. Ez da aztuzun, jolaz guriek. Zure hasiera egiten egitea da, aitik ez zuzula utzi. Hor nago plazartan duten. Ez da egin jori. 15 urten euskela, nahi deitzu zeten gabiritik. Eta Iñaki Muro zan ordu gaina. Eta guteko amarkin ebezperan, arrostun. Eta izan da janzu, hola tola gabiritik deitu eta zon mezu nahi. Baina gaztan nazuteko burukoa, gehorik ondizitea. Ze pentsama mantzien. Eta hala, erabak ezin neola, dohan txikilioa paizea atango bat arrugo jinotezan da asko iltzazan bersoa egin gai jartzen da abar da, guetxetitu gauza mintzat. Eta zera dohan, hau, zandi gabiretik eta zein bat eta zein gozan dugu ez eta amoten, egun agena izak, nik uste dara jotu glai maila bagu egala, baina gazten hartu belar ondo guztantzien arek, gehorik gogun izitek. Bitik, euze berdin, ja? Hitxo, enitzen bat egon. Da, gaur, karo, enitzen egon, etxona, monalde bat etxona, eta osoa bat jontzi gabiri nahi bertsoa egitzea eta ez nitez bertso puntana faltan. Eta gero pasazan, handi gehotxo, mendizateko laun egin jun, monetire, arauzko koe bat abar da, jetxinen arautza eta festa kantrinearik, berito barrena izan, besotan bakarse marrek, beste mate utxein da. Eta launa eta hasi eite zehat taulizazon semik eta zen azkenen behotu nioen, da arauzko plazako arrezko kiosko txiki bat eta egin du milio saio txiki bat. Nire txeatorten nuen zerre kontau. Gero, trinea eta zeitun pasku. Ati kontau nintire basota, da argazki jimantzi joen. Ti, hau zemien mediok. Txeatorri zan da, hau zutzu egon dira. Zien gilu zer esan. Ez da zerre, ez da komenta joike.
Gureztan nire lehenko debuta, geoganaztik amasi urtein gabirik kantatu nuz. Landetako unibertsitateko oinorde gozea. Oain ba alda bertsotan prestatzeko alako eskola ikio. Ze aldaketa eman da, urte guetan, prestakuntzei nagoetan. Bueno, aldakuntza egiar, lahantako bertso eskola, lahantako unibertsi esate zitzaion, gure guraso eta gara zuen, eta gure inguruen, bertsoi asko biltzezien, pasaizu guek, nola gertzen etzuniten, oandare askotan, eta gero pasan jende batan, okortzen ez, erosi jago etxegarri Ambrosio eta beste batzuk eta bertso zahar pila bakantatzen zuena. Eta lahantan, bertsoa, azperiko kali baino desente beroago bizitezen, apar ondun, bertsoek erosi kantatzen zion. Baina orduan, jardutik egin zan, beste gabe. Gure horazia ziginen, lehenkotik egin Santa Eskin, Santaren bizitzi egisi, da, tartin kapola berri bat zibaz bau, eta horren aurretik, nik 5 urte o 6 usten euskela, bai, hati egin dugu bertso batekin, herri irratiko, Eloilako herri irratiko antolazatzen txapelketa bat, eta saio gure esinetezien, finala zela etxo. Da, mugarte iri, ni 6 urte inberle izigun jozu asko, kantar joan bersun bugaria, etzatzakula astu nahi. Nire eskutik hartu ezazu, merezetako saria, betiko lagun izan ditezen Gipuzko eta Bizkaia, hori izan bertso bukaria. Eta gero, eskolan antzerkin bat egin bergendu, beste lahantako lan bat da bilok, bertso egin bergendula. Nara lazkano, bertso idazten, eta ni orduan barun adurra, arek idatzia legeztan ditu ni bertsoek. Nahi lan horre berez, iragurit ere ezin. Egun etorri zan da, zegin, emosotan nik entatu nuen bertsoa, gure hasi zan, erdi berin gagintzen. Ez zan azten, eta niz azpiz sorti urteko motibo eskoran, nire zentzik egin, neurik eta gana dana kantan nion segidu. Dana ezkien da. Ego urrego pasu izan Santa Eskiakoa. Zeu nola, erpatzen nien? Ba, jardunda. Burua beti martxan. Asko haitu, eta, gure txin bertso liburu bain ez da falta bizen. Eta irakorri bertso liburu asko irakorri eta kantatu asko. Eta gero, gabiri ina zinitzen nien, 16 urtekin, suerta izan nun, belaxia plazan desente biltzen azteko, bigarren plazia azpila gainin nun, kontrigun gara gertan, eta gero suerta izan nun, asko biltzeko eta jardunez mejoratzea. Horteko txapelketia ze irutu duzu, oin arte? Bueno, horteko txapelketia bertso hona asko junda, saioan gutxi. Ale honak asko jundia, inola saio bat horrokor bat, bi horretariko saio bat, jaialdi erragoan, ez dut nik eparrondatu. Da, zemai saioetan berriz, asko harritu nena ritmoak. Netzako bertsuek berdu bere ritmo minimo bat, makartxu jendeak kantatu batzu behintzat. Lehen ezai bakarka egotea horretia ez egotea, bertsu kantatzen azite geoko kanta eragoten bortan. Moto etxamar ikusi jo batzu. Nola da txapelketia zu hasi zinen herrian zetik honea? Bueno, ere bat aldatu da. Zu ez oso gu lauro eta bilen hasi ginen, txapelketan, eta zebat urte pasa egin. Entzula asko aldatu da, gizartea egiari aldatu da, eta bersoa etza jakindu, gizarteak ematea aldatzen. Gaiak oso ezberdinak dira. Oso ezberdinak. Laro eta bian, txalo lortzeko dozak epso behizun, toi bertsona kantatu ere, kontuz. Gemagumin partia etzetorria, gehiotxo zan, horrek beste ikutu bat eman dio, gauzak beste ere bat tratatzen dira, ikuspegi asko zabalo. Eta lehen gaiek askoz konkretu, ziren gaiek zabalo daude, eta zek mituzu eskemak eta bertsoetanak mituzu. Bertsoak asko aldatu da. Lehen gaine bertsoai normalean, azkeneko arrazoian ematzen joan indara, orain berez azten mazazuek goetik karga, normalien bertsoak ipurtaren izitea, baina asko esan da. Da, betiko bertso zaleak, hartzineak bukaren zauze espero, damateko gondi hori. Askotan falta izaten da, ja horretik asko esan da holako. Horrezutan nahi bertso txarra banik, ezberdina ala. Eta jaiko finala irreira, txapelken berri izango da. Ba, urrungo urtetako bai. Ez da guztiko. Ez guztiko, ez denek irabaziko urrungo urtetan txapeldu berri izango. Lehen daukena, beste baino, txapel berretia da momentutik,
Lau urtean beste txapeldun bat izango. Txapeldun berri bat. Kasure de dio ez, aurtengoa aitortzan urti da. Kolosan, kartze dozien izun, txapela. Entzu jozu txapeldun nahi? Justu, erretiatzeko modutzea, no? Bueno, izo, plazatan guztua nabil. Baina, egizan ezut, erretia egon etzea guztua, zu gatzetik bultzeta bagatzen bezala zentoz.